Honetorri naiz ekonomiazeko zenbakia aurkeztera, ekonomia feministari buruzko zenbakia da, eta zenbakia koordinatu deu Yolanda Jugueto, Arantxa Rodríguez eta hirurok. Aldizkari hontan lantzen dira ekonomia feministak aspalditik jorratzen dituen hainbat gai. Alde batetik esango genuke bi talde edo bi ambito nagusitan zentratu ditugu, alde batetik lanen inguruan, bai etxeko eta zaintza lanak, bai merkatuko lanak, eta gero esparru politikoan bestea, ezta? Eta, lan artikulu batzuk kontzeptualagoak dira, hausnarketa teoriko dira, eta beste batzutan aztertzen da errealitatea eta aztertzen dira gaurko genero desberdintasunak, eta hainbat artikulu baita zentratzen dira Euskal Autonomi Erkidegoko desberdintasunak analizatzen, bai denboren inguruan, lan denboren inguruan, bai merkatuko lanetan eta baita politika publikoetan ere.